Greenpeaceen 8 ekintzaileen aurkako epaiketa bat hasi da 2021 batean Valledo Dieta enpresaren aurka egindako ekintza batengatik. Epaiketa hau ordea eten egin da izan ere talde ekologistak albaitaritza txosten bat aurkeztu du eta akusazioak, hau da Valledo Dietak txosten hori hobe aztertzeko denbora gehiago behar duela aipatu du. Aktivistei egindako ekintzarengatik 14 hilabete zigor eta 9 hilabete kartzel eskatzen zaie. Erakundearen ustez, ez da bidezkoa ingurumen aktivistak auzitara joan behar izatea eta Kaparrosoko makroetxaldeak bere jarduerarako eta bere tamaina handitzeko bide librea izaten jarraitzea. Izan ere, makroetxalde honek ingurumen delituarengatik prozesu judizial baten barrenean badago ere, Nafarroa gobernuaren aurrean bi handitzeko edo anpliatzeko eskaera egin zituen eta Nafar gobernuak ez du prozesua gelditu.